Arratsaldeon ikusentzule maiteoi, zer moduz? Jada iritsi da, egun handia bentan, abenduak 24 eguna. Olentzero gauean gure etxetara etorriko da, opariak eta ilusioa banatzeko. Zuzenean, bete ben hemen bosterdiak izateko eta saioa ondo hasteko, gaur goizeko irudi batzuk ikustea nahiko nuke zuek. Gaur goizean Txantxiko ikastolako langileak, ikasleak eta denak irten dira kalera, beraien instrumentuak joz, eguna alaitu eta eguna abestiekin, abesti eta musikarekin alaitzeko. Ikus dezagun gaur goizeko bideoa. Ederra honetan eta orain gaur goizeko minutiko irudietatik barkatu atzoko Bilboko Olentzeroren etorrerako irudietara egingo dugu paso. Zenetan atzo Olentzero arratsalde gaua dira Bilbora etorri zen opari denak geratzen ziren gauzak prestatzeko, azken momentuko gauzak eta Harriaga antzokian lo egin eta indarrak hartu eta gaur gauean Euskal Herriari opariak eta ilusioak banatzeko. Ikus dezagun bideoa nola izan zen Olentzeroren etorrera.
Hortzen ikusten dugu gure Olentzero. Atzo izan zen Olentzero Bilbon eta gaur Oñatin izango da gu gauden lekuan bertan zuzenean ikusiko baituzue Olentzeroren etorrera. Bueno, eta orain Bilbotik Oñatira joan behar gara, zeren eta jada Olentzero irten da Obispo Otaduetik. Orantxe zuzenean ikusten ari gara, BTV-ko taldearen eskutik, zuzenean ikusten ari gara, Olentzeroren etorrera hori. Hortxe ikusten dugu, Olentzero jada egiten dela hildiekin batera. Jende mordo bat Olentzerorekin batera, eta Olentzero gozokiak banatu, beti bezala posik eta ilusioa banatzen, Agur bai, agur Olentzero, agur! Bueno, hortxe ikusten duzue, Olentzero beti ilusioa, poztasuna banatzen, Olentzero, hemen, lako xerma bat direlako, eta berailako Gabonetako Euskal Herriko Gabonetako pertsonaia eta berailako guri ilusioa, postasuna eta postasuna banatzen dutena. Gainera hori oso garrantzitsua da orain ilusioarekin postasuna eta ilusio hori banatzea aurrei eta batez ere ezain ume direnek. Hortzen entzun ere egiten dugu trikitilariak, trikitilari eta pandero jotzaileak, musika eskola eta martinola taldearen etorrea berezietan urtetik urtea Olentzero gora duta etortzen dira, hain dotore, hain pozutan, eta hain ezkezela esan ez, hain ilusionatuta ez, aurre ikusteko eta aurre zer eskatzen dioten entzuteko, eta ez da. Bueno, esan bezala gaur Olentzero gaudean, Euskal Herriko txoko guztietara joan horren ilusioa, postasuna batatu,
Aurrek, olentzir hori beraien eskubitzak hartak emateko. Olentzirok, zer eskubitzak irakuteko. Hortzen izango gara. Gogoratu nahi dizuet ere horretik asko faltara, baina gogoratu nahi dizuet errege eta baunatak ere izango dela. Pena da, baina ez izango dugu olentziroren mesurik entzun. Hau pena da eta esango duzuetena, zergatik esaten dugu orain hori ez? Errege eta batatan diskurtsoa ematen duelako erregek eta zeruk ez duelako aukerarik eta diskurtso hori botatzeko ez? Orduan, guk batetik bete den urtean, olentzerokean diskurtso bat bota ahal duen eta aurren ilusio gehiago eta hori posible izango ote dut. Zuzen ikusten abizeteke irudiak hortxe olentzero positiak bota eta jaurti hortxe izan dugu pozik gainera, gogoarekin aurrekin eta esan aurrekin ere izateko gogoarekin ikusten zaio bintzet eta ira itxauten ari gara olentzero noiz iritsiko plazara, boruen inparantzara atxen aurra beren eskutuak eman, zen egiten eskatu eta horrekin batera musika eskolako taldean hor gabon kantak eguna bestiak ditu. Eure guztiotako instrumentuak izango ditugu kontzertutxo txiki batzuk izango ditugu beraz, hemendik esaten dizuet gozatzeko zen eta pena merezi. Jada, ia plazarun abiatzen ari dira. Eta plazan beste kamara talde bat dugu, haintzen hobeki ikusiko da, duen lankideak, karamiluak, josepiak, batuta bat dugu. Esan bezala plazan ere kamara talde bat dugula eta hortik hobeto ikusia listatu duzuela olentzeroren etorrerako sartu bat. Ari, zure eskuizteneko gana. Segido. Hortzen, musikariak. Esan bezala, plazara hurbiltzen ari dira, ea momentuetik bestera gure kamara talde horrek beraien irudiak eskaintzeko momentuan dauden. Bai ez esaten digute, bai, eta hemen txen dira irudiak momentu batetik bestera.
Hortxe ikusten ditugu irudiak bai, esan bezala gure ikamana talde bat, emetiko plazako kioskuan eskerrik asko. Agian idatzi bai batzuk, beste batzuk ez, gustatuko litzaidake zuek esatea herri kabalgatarako adibidez. Zer nahi duzuen datorren urterako, bai? Herri kabalgata 2008an izango da, eta orduan jendeari galdetuko diogu guztu da benetan, zer eskatu duten, edo zer nahi duten urte berrian, ez? Urtereako bat, krisi ekonomikoa joatea, horrek, ez? Osasuna, horrelako gauzak, ez? Hori errege kabalgatan izango da. Banatu, bere txinkonda onduan duelari tekila izan, hortxe jendea behatzak dute ikusten dugu ardiak egiten dela, ardiak ematen dutela, ardi taldea, batzak bestaren atzetik olentzororen bila. Azken batean uste dutia dela, ez? Hori zenale onak, baina berbetan zenale onak dela. Nahi dizuet horrelako saioak ere beste web baten ikusi ahal izan duzuela, eta horrelako saioez gain konboak eta beste hainbat gauza. Apuntatu ondo etxean papel bat hartu, berritratzen bat, edo esatera noata, irubebikoitz www.bonbimpero.wish baina www.kin wish.com/bonbimpero hortxe weba ikusi ahal izango. Ya! Hain gutxi! Zatu zeirela orden gutxi. Beste urte batzutan asako iria. Baina, ustotoin kale barria beha eta gerorako preparatu da. Ez da. Eixo hartu dut, eixo. Noi fateko agitzen, eta usteko aberko nolaiken noien agitzen. Noi primero eta fateko nolaiken. Uno gan. Hortxe, olentzoro eta jendeari agurra ematen, agurtzen.
hori ja? Ze da hori? Betekin hemen zala zigarria. Musikarekin alaitu zolentzeraren etorrera ederra benetan.
nosotros siempre vamos de aquí. Aldain pausa. Iritsi dira plazara Olentzero eta bere konpainia guztia. Zuzeneko irudiak ikusten. Ari gara hortxe Olentzeroren plano polita honetan. Olentzero jendea agurtzen eta goxokiak banatzen, Atsegin. Bueno, esan bezala Olentzero plazara iritsi da eta orain entzun duzuen kantua, Alaken kantua izan da musika eskolako Jose de Azpiazu musika eskolako partaideen eskutik.
Hortzen, kuadrilla ederra eta politia benetan. Jende mord batez lagundua. Eta ez dugu oso ondo ikusten, baina oraintxe munduetik bestera ikusi ahal izango dugu. Izugarrizko ilara dago, aur eta ezain aur direneik olentzer hori beraien eskutitza eman edo zer nahi duten eskatzeko. Ikaragarrizko ilara dago olentzerorekin izateko eta esan bezala berari eskutitza emateko edota aurrek zer nahi duten eskatzeko. Ikaragarrizko ilara eta jende pila dago. Zuzeneko irudiak esan bezala orain bizitzen ari garenak. Ko olentzeroren etorrera abenduaren 24. Hortzen plaza ederra benetan ikusi zelako jende pila dagoen ilaran ezan bezala olentzer hori ikusteko, ikusten duzu gainera plazan jada argiak jarri dutela, LED argiak. Hortzen jada olentzero plazan dago eta ez musika aipatu dudan bezala musika eskolako partaidea Gabon kantak eskaintzen eta oraintxe entzungo dugu eta ematen du Gabon kantaren bat dutzera doazela. Aurrera baga! Denbora eman duen hortxe, olentzero, aurra, banaka, igotzen, olentzero, eta eskak,
Zeiterdia izateko dira, eta 25, bat, eskaerak egiten, zintule maiteok, hausen izan da guztia gure partetik aurten Olentzeroren etorrera honetan. Eskerrak eman nahi diet gurekin izan den kamera tekniko eta kuadria osoari eta guri babesa eman diguten enpresei. Plazaola Optika, edo Optikalia Plazaola, Plazaola Argazkiak, Ulma eta beste hainbat enpresa. Musu handi bat, eskerrik asko guztiok Olentzeroren etorrera berezienetan berezi hau ikusten izan zaretelako eta errege kabalgatan ikusiko garela pentsatzen dut. Ordura arte, mila esker, egu berri on eta txintxoak izan.